Humanitate digital globalak graduko Global Studies ibilbidean lantzen dira politika, ekonomia, ekologia, legedia eta kulturaren arteko loturak, eta guzti hau era interdisziplinarrean egiten da. Eta guzti hau non edo zertan lan egiteko? Gure kasuan, irteera profesionalak lau multzo nagusita manatu ditu. Alde batetik, diplomazia politikoa, eta horretan aukera izango duzue, adibidez, alderdi politikoetan lan egiteko edota kontzuletxeetan. Beste alde batetik daukagu diplomazia ekonomikoa, eta kasu honetan, nazionalak, internazionalak edo transnazionalak diren enpresetan lan egiteko aukera izango duzue, edota enpresa lokaletan importazio eta esportazio lanetan aritzen direnak. Hirugarren aukera bezala izango duzue gobernuz kanpoko erakundeetan, adibidez, giza eskubidea bultzatzen dituzten erakundeak, edota kolaborazioa edo kooperazioa bideratzen dutenak. Eta bukatzeko kultura daukagu, eta kasu honetan kultura eta kulturen arteko gaiak edo arloak lantzen dituzten eremuetan lana egiteko aukera izango duzu. Adibidez, udaletxean, teknikari bezala, kultura teknikari bezala, kultura arteko teknikari bezala, edo eta baita kultura sustatzen duten erakundeetan, maila nazionalean edo internazionalean. En las dos últimas décadas hemos pasado de ser empresas locales a empresas globales. Un grado de Mondragón Universitatea en la que los alumnos salgan formados en el resto de culturas diferentes a las nuestras aportan sin duda una riqueza a eso que necesitamos las empresas para gestionar los riesgos de forma global. Es muy interesante que en este grado de la Universidad de Mondragón salgan personas que traigan esa multiculturalidad a nuestras organizaciones y que permitan permear y aprender de lo que son las tendencias de los pueblos más alejados de nosotros. Necesitamos alumnos formados en saber traducir tendencias en realidades y planificar las acciones para transformarnos y adaptarnos.